zorionak 3. postua gaur, ereino, niaia hitzak bota ezin izaude. Bai, gogorra izan da gure aldegatik, egun osan hotza egin du, eta gero hotzagatik agian selekzio handi bat eginda Natxituko beko aldean, eta, bueno, hor egon gara, eta taldeko 3, eta ondo modatu gara esprintan, así que posik. Esaten zen digun inorrek ez zuela zurekin joan nahi, baina azkenean modatu zea aurrera egiteko. Bueno, joan gara amairu, azkenean ez dakit. Izan da hankegatik selekzioa edo denbora, eguraldeagatik, baina gauza izan da gu egon garela hor, eta esprintan aurrean egon garela, eta 3. egin dudala. Mugarria zuretzat. Agian bai, ez dakik oraindik. Zorionak. Eskerrik asko.